Ongi etorri beranduegira, Frantziako poliziak ustezko bi etakide atxilotu ditu landetan. Frantziako poliziaren arabera atxilotuetako bat, Oroitz Gurrutxaga, etako aparatu militarreko burua da. Erakundeko liderra, alegia. Eta honela dago behinbeineko sailkapena etako turrean atxiloketa hoien ostean. Pekorotz Rodriguez hasiain da orain lider berria. Bai, hala da, baina esan liteke etako kide guztiak lidertzatik gertu daudela eta edozein momentutan erori daitekela berriz ere bat zenbakiduna. Hortxe ari gara ikusten etako tropelean izan den eroriko latza. Bai, erori diren hoie guztiak ere etako liderrak dira. Dena den, etako lider batzuk iesean daude oraindik eta poliziaren tropelak lanak izango ditu harrapatzeko. Eta gainera, etako sprinterra geldiarazten saiatzen dien poliziek tentu zibili beharko dute. Programarekin jarraituko dugu eta minutu batzuk geroago konektatuko dugu berriz ere eta pa nola bukatzen den ikusteko.